Epaileak administratzaileek aurkeztutako plana onartu du aldaketa batzuk egin ondoren. Hasteko epaileak dio hobe dela Fagor etxetresna kooperatiba eta Basauriko Edesa ez banatzea. Baina hori bai, produkzio sail ezberdinetan saldu ahal izango da. Langilei dagokienez planak ez du ezartzen gutxienez bermatu beharreko lanpostu kopuru bat. Baina epaileak dio lehentasuna emango diola postu gehien salbatuko duen eskaintzari. Eta taldea zatika naiz osorik saldu, eroslek ez dituzte bere gain hartu beharko Fagorren sortutako zorrak. Jaurlaritzak dio albiste ona dela. Hain benetan irikitzen da aukera enpresa desberdinak etortzeko eta puja horietan leia horretan sartzeko eta ahalik eta enplegu gehiena salbatzeko aukera irikitzen da gaur bai, auto honen ondoren. Orain beraz Fagor etxetresnak erosteko eskaintzak egiteko epea zabaldu da eta ETBk jakinduenez orain arte mahai gainean zeuden 3 eskaintzez gain beste 2 ere iritsi dira, bata Esloveniatik eta bestea Marokotik.